Kaixo, Sara. Kaixo, Joni, zer moduz? Oso tazo. Oso ondo. Ilusioa egiten zidan zuen egotea. Neri ere, olatzekin ibili zinen, eta Benito hori bai entzen nion. Bai. Eta ni oso pozik nago, etortzea. Sara Sotaia, abeslaria okerezua nago, Hori da, bai, talde zoreinetan ibili naiz, eta orain ja bakarkako proiektuari ekin diot. Eta nolatan hasi zinen mundu honetan. Akordeoia jotzen hasi nintzen, txiki-txikia nintzenean, eta 8 urterekin edo horrela, lehenengo klasek ematen hasi nintzen akordeoiarekin, kontserbatorioa pasa nuen, urte nahiko gogorrak izan zian, asko ikasten musika. Bai, gai esan bai. Eta gero ja hasi nintzen, musika modernoago edo poperoagoa egiten. Eta orain arte, talde ezberdinetan ibili naiz, eta orain arte. Esate bateako zer taldetan ibili zea? Lehenengo taldea izan zen The Roof, izeneko talde bat, talde akustikoa, eta gero hasi nintzen Neraben. Neraberekin urte bete daramagu eta izan da orain arteko talde garrantzitsuena edo proiektu handiena. Eta suposatzen dut musika tipoa zerago ezberdina edo. Bai, alde batetik bestera aldatzen da pila bat. Eta hori ere ikasketa bat izango da. Bai, noski. Bai, azkenean estilo batetik zozenean beste batera aldatzen dira gauza asko, bai zure egoteko era, dana, gauza asko. Eta kantatzea gustatzen zaizu. Bai, hori esan, bai, da nire espresio mota errexena, ez? Eta, duela denbora desintetik, izan da nire modua pixka bat eskapatzeko, eguneroko bizitza. Nirea, Bai, ikusi dut, Bazken koloretan abestitzen da Beniton abestian, oso ondo da. Eta, guai bakarlari moduan zaude, eta nire jakin zehalde dagoen talde batekin juntea edo norberak bakarrik egitea. Alde hori dago, Gehien bat, erabaki hori dizunko guztiak zure esku daude bakarrik. Eta askotan sentitzen zera pixka bat galduta, ezakitzula non dijo, ezakazulako lagun talde bat hor laguntzeko, ez? Baina bestetik baita polita da, zuk dakazun askatasuna oso ondia da, zuk betiazu nahi duzun guztia, nahi duzun eran, eta ateratzen diren gauza guztiak dira oso pertsonalak eta oso erreak. Zaila izan da puntu honetaraino iristea. Bai, pasa dira urteak asko eta pasa dira momentu zaila baita ere gehien bat ikasketa prozesua bezainiz bukatzen, baina orain arteko izan da gehiago isilean esan daiteke atzetik, eta orain ja iritsi da momentu bat, kanporara dago eta kontzertuak ematen, ibilbidea gutxinak hasten. Eta familiak zer izaten dizu familia? Musika oso zalea dira baita, eta aitak nirekin batera bere bidea baita aira egiten, eta bere asuntokin, eta oso pozik daude, nire gustora ikusten didate, musika egiten, eta haiek ere baloratzen dute, badakit ez zelan da honatzean, eta modu konstante baten oso pozik daude. Kontzertuak nola antolatzen dituzu? Orain artekoak, bakarkakoak, etorri zaizkit oso modu naturalean eta ez ditut aurkitu orain arte. Nahiko suerte izan, esan. Eta, kontzertua antolatzeko edo nola enfokatzeko, kontzertua bakoitza mundu bat da, eta asko aldatzen da, bai nun joko dezun, bai jendea nola dagoen. Orduan askotan izaten da, iritsi tokira, eta ikusi, kontekstu honetan, abertza ateratzen da. Eta tokia, eta hori asko du. Asko, bai. Adibidez izan nintzen Gasteizen, eta jende guztia zen xili. Bai, opari bat izan zen, eta
Esatez, gola izango balitz beti oso horreiz. Danak isilik eta zu jotzezun, ezun guztitan, zure pausakin eta danakin. Bestetan ez daula izaten, bestetan igual juten zera, eta jendea dago asoziatzen, hitz egiten, eta orduan zaila goizu da. Eta zerbait zailago, ez ondo ulertu. Hori da musika motaren inguruan. Bai. Zeren erabarekin, jendea izketa baina dago, ez du asko importa, ze, bateriak kriston soinua egiten du, oso altu dago dana, eta festa giro bat, ez? Orduan jendea itzaitea, eta hori ez dago gaizki, baina nik egiten dudana da oso intimoa, oso lasaia, oso detaile askokin, orduan pixkat zailagoa da. Olatz bezala, esan eta berriro, berdatuko diago, birei musuan pibar. Noski? Olatz, berrito. Musu bat. Eta, agatista bat izatraz gai, beraiek bulegoko agodu badutare bazaga izate baterako, Hori da, bai, hori da nire egunean zer egiten dudan lana, eta asko ikasten ari nahiz beraiekin. Ere esan dira, musika munduan gehien eragutsi didaten pertsonak. Eta hortan ere, Benito eta Batzen kontzertuak izten, beraiekin lanean, ez hau dituzu, bat izan. Eta plazer badan niretzat haiek aukera ematea, beraiekin lan egiteko, ze egia esan hori asko ikasten dut beraiekin egunero. Eta gainera, orain dela gutxi hasi zehaztu musika munduak eta horako jende importanteekin mugitzea oso abeba ezaguria izango da, ez? Oso ondo esan nahi du, bai, horako hainbeste esperientziak jendeekin ibiltzea, dakazun oparirik gorena, orain hasierako momentu hauetan. Ze bat izute dakaten esperientzia, ozein dudatan aguntza izute, eta asko ikusten da, baita holtza gainean ikusten, ongiak. Zein da zuen ofizina edo nola izan da du para hacer un poco de Hombre, kantaitaineak du izena sello diskografikoak, berriak, hau Benito eta Batzek sortu dute. Eta Garatxina haien alabak eta nik, genekan gure bazterrak izeneko promotora musikala, eta horrekin hasi ginen beraiekin lanean. Eta orain danak gaude kantaitainea barruan. Dakizue, haien berri edukin nahi zute kantaitako, eta aukituko zaituztegu. Hori da. Nire egun baten gomilatuko zitazue kafe baita zera, Zu ongi etorri zaude, nahi zunean etorri. Xagaba, mila esker etortzea batik. Mila esker zuri. Bidaleko niego guga ikusiai musu eta gugu bego bat. Oso ondo irutzen. Bega jente. Bueno, oso bat. Abo.